Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Igo bedi jauna zure aurrera gure eskaria. Egizu ezagut dezagula eta ospatu bete-betean zure seme gizon eginaren misterio handia. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna, poztuko dira basamortua eta lurragorra. Aiatuko basalurrak eta lilia bezala loratuko. Loratuko eta poztuko dira irrintziz jauzika. Libano bezain zoragarri eta Karmel eta Sarion bezain eder bihurtuko dira. Ikusiko dute jaunaren aintza gure jainkoaren edertasuna. Indarritza zuen esku ahulduak, sendotu belan kolokak, esan bihotz beldurtiei, gora bihotzak, ez izan beldurrik, badator jangoikoaren mendekua, jangoikoaren saria, bera etorriko da eta salbatuko zaituzte. Orduan itsuen begiak irekiko dira, eta gorre belarriak zabalduko. Orduan errenak basautzak bezala jauzi egingo du eta mutuaren mingainak oihu egingo pozez. Urak sortuko baitira basamortuan eta errekak eremuan. Lur errea aintzira bihurtuko da eta lur egarritua iturri. Basa txakurren etzalekuan kainaberak eta ihiak haziko dira. Bide zabal bat izango da han, bide santua haren izena. Kutsaturik inor ez da ibiliko, eta zentzugabeak ez dira handik joango. Han ez da lehoirik izango, ez da pizti zarrik ere arkituko. Salbatuak bakarrik joango dira handik, jaunak salbatuak itzuliko dira handik. Siona itzuliko dira pozez kantari, aurretik beti ereko poza, atzetik poza eta alaitasuna. Kezka eta negarrek ies egingo dute. Jaunak esanak. Erantzun salmoa, badator gure jainkoa eta salbatuko gaitu. Entzungo dut jainko jaunak dioen hitza, bakezkoa da jainkoaren hitza. Badator gure jainkoa eta salbatuko gaitu. Hurbil zaie, haren beldur direnei salbamena. Gure lurrean haren entza biziko da. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesus erakusten ari zen. Han zeuden eserita, Galileako eta Judeako auzoetatik eta Jerusalendik etorritako farisear eta idazlari batzuk, eta jangoiko indarra gehixoak sendatzera eragiten zion. Etorri ziren gizon batzuk, perlesinu bat zerraldoan zekartela, eta nola sartuko zebiltzan, Jesusen aurrean ipini nahiez. Baina jendetzarengatik ez zuten arkitzen nondik sartu, eta etxe gainera igo, eta taila artetik erasi ziren. Zerraldo eta guzti erdira Jesusen aurrera. Jesusek haien sinismena ikusirik honela esan zuen, gizona barkatuak daude zure pekatuak. Idazlari eta farisearrek honela zioten beren baitan, nor begu birauka ari den hau, nor barkatitzake pekatuak jangoikoak baizik. Baina Jesusek haien burutapenak ezaguturik esan zien, ze burutapen darabilzkizue zuen bihotzetan. Zer da errezago esaten,
barkatzen zaizkizu pekatuak, ala jaiki eta zoaz. Arabada, jakin dezazuen, gizonaren semeak baduela lurrean pekatuak barkatzeko eskubidea, honela esan zion perlesidunari. Zuri diozut, jaiki zaitez, hartu zerraldoa eta zoaz etxera. Jaiki zerura bere ala denen aurrean, hartu zuen bera etzanik zegoen zerraldoa, eta han joan zen bere etxera jangoikoa goresten. Guztiak harriturik gelditu ziren, eta jangoikoa goresten zuten. Eta beldurrez beterik honela zioten, harritzekoak ikusi ditugu gaur. Jaunak esanak. Askotan agertzen zaigun bezala, Jesus, esan genezake, salbazioa ekartzera etorri zen. Baina bere salbazioa da aldi berean espirituala eta materiala. Esan genezake, gizakiaren errealidade guztietara aiatu nahi duela Jesusek. Horregatik, bere liberazio nagusia pentsatu genezake espirituala dela. Baino, ohartzen gera, mundu hontan egon duzelarik, ez zela indiferentea jendearen sufrimenduaren aurrean. Are gehiago, baita ere sufrimendu horietatik libratzen saiatzen zen. Guri ere bidea modu hortan erakutsiz. Guk ere, esan genezake, bizi espiritual horri garrantzi eman behar diogu, otoitza, sakramentuak, kristau bizitza, fedea, baino ahaztu gabe baita ere justizia eta premian daudenei laguntzea eta errukizko ekintzak burutzea. Bi gauzak ezinbestekoak baitira gure erlijioan. Hauxe da Jesusek bere ereduarekin, bere ejempluarekin erakusten diguna behin eta berriz. Eta gaurko evangelioa horren adibide garbia dugu. Hain zuzen ere, beraren gana gerturatu zioten pertsona ura, perlesidura, paralitikoa sendatzera zijoan. Aituta, Jesusek jende asko sendatzen zuela. Jesusek beti erakusten digu nolabaite mirari horien prozesua, ibilbidea. Aurrena ikusten dugu pertsona bat bere gana iatzen dela eske, modu humilean, eta gainera konfiantzaz. Pentsatu behar dugu, gizon hau sartzeko, jendetza izugarrian zegoelako, teilatutik sartu behar izan zutela. Zulo bat egin teilatuan, eta handi jetxi zuten soka batzukin bere kamila. Horregatik, Jesusek hori asko estimatzen zuen, zenolako konfiantza zuen gizon horrek Jesusengan. Eta konfiantzarekin batera premia sufrimendua. Eta Jesus ikusten dugu sekulan ez dela indiferentea gizakien sufrimenduen aurrean. Eta nahi du ere usaila gaitezela olakoak izaten. Norbait sufritzen ikusita, bere bihotza unkitu egiten zen. Ez zen, gogor gelditzen, zion esaten, ez, berak beti pertsona horrekin bat egiten zuen. Baina seguru asko, gizon horren sufrimendua ez zen bakarra materiala. Eta Jesusek bazuen pertsonak ezagutzeko gaitasun hori. Horrek ere izango zuen zauri espiritualen bat. Horregatik Jesusek aurrena esan zion zure pekatuak barkatzen zaizkizu. Eta erakusten digu bera etorri dela, pekatutik salbatzera, pekatuak barkatzera, gu espiritualki askatzera. Eta, segura asko horrekin poz handia hartuko zuen gizon horrek. Eta orduan hasi ziren marmarka, edo bere barnean pentsatzen inguruko fariseo eta guzti horiek, ikusten dugu beti, ebiltzen zirela, Jesus nola harrapatuko. Eta zer egiten zuen, igual zen beti kontra egongo ziren. Sendatzen bazuen, larun bat zelako, ez dakit nola egin zuelako, beti kontra. Eta orduan hasi ziren, esanez, nork barkatu dezake, ez bada jangoikoak. Eta orduan Jesusek, hasieratik seguru asko pentsatu izango zuen sendatzea, baina nahi izan zion garrantzi berezi bat eman pekatuaren liberazio horri. Pekatuak barkatze horri garrantzi eman nahi izan zion Jesusek. Eta bazekin, hasiko zirela marmarka, eta bere erantzuna ezin argiagoa izan zen. Ikus dezazuen gizonaren semeak
baduela lurrean pekatuak barkatzeko eskubidea, esango diot, hartzazu zure eskuboea, zure kamilea, eta zoaz. Eta orduan sendatu egiten du paralitikoa. Jakina, bere kontra zeudenek, esan genezake askotan esetu dut, batzuk bere aldekoak ziren, bere jarraitzaile sentitzen ziren, beste batzuk jakin minutsez, kuriosidadez joaten ziren, eta holako gauzen aurrean harrituta geratzen ziren, benetan, eta beste batzuk ordea bere etxaiak ziren. Eta lehen esan dudan bezala, beti bere kontra jartzen ziren, edozer gauza egiten zuela ere. Horregatik, halako demostrazioa ikaragarria da, ez dago hitzik, demostrazio horri erantzuteko, eta horrek pertsona gehienengan harridura eta poza sortuko zuen. Jesusek zenolako gaitasuna zuen hola sendatzeko eta pertsona hori sufritzen ari zena ongi gelditu zelako. Baina bere etxai hauek horrekin amorrazio handiagoa sentitu zuten. Ez baitzuten inongo argumenturik berari kontra egiteko, denak pozik zeudelako eta haiek ordea Jesusen kontra segitu nahi zutelako. Guk eskatzen diogu bere salvazio hori beti itxaron dezagula bihotz-bihotzez. Eta abendualdian bereziki gure bihotzak presta ditzagula bere salvazio hori onartzeko. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu, bakearen alde, notizik ikustea, lortzen gara munduak hasi gero eta okarrago, gero eta aldrebesago dagoela, eta eskatuko diogu Jangoikoari, orain egun berriak, bere etorrerak, bakea, justizia ekar dezaigula mundura. Eskar dezaiogun Jaunari, gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Anabel Karo, Lontxa Zabaleta eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun Jaunari. Entzun aita hona, bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Onartu Jauna, zure esku zabaletik hartuta dakarzkizugun doaiak. Egizu, ogi ardo hauekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia, zure erospenaren betiereko sari gerta dakigula Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jangoiko gure Jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun betiereko horri. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Bera, behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da, aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugu saria. Horregatik, aingeru eta goiegiruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarrean, beti eta beti abesten diogu.
santutasun guztiaren iturri. Egizaztu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semaren eriotza eta iztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoak jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoak jauna, Kristeko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki, Anabel Karo, Lontxa Zabaleta eta Andres Zestan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko eta guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruazan zerana, santua izan zen zure izena, etorregi zure errentua, egin beti zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaitu haure gurontako ogia, markatu gure zorak, gure ere gure zorminak markatzen duen ezkero, eta ez zure Atera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz betorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, esana da, oskorduei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Pakea. Jangoikoaren bildosa, Hona hemen jangoikoaren bildotsa hona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoitz. Hon egin dezaigula jauna, orain ospatu dugun sakramentu honek eta egizu, mundu honetako gauza ieskorren artean erromes gabiltzanok, zeruko ondasunak maita ditzagula, eta horietan jar dezagula gure bihotza Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.